Egunon eta ongi etorriak. Jaunaren bataioaren jaia ospatzen dugu gaur. Jesus da jainkoaren zerbitzaria, espiritua gantzututako Mesias, aitak semetzat aitortu zuena, herri guztien salbamenaren berri ona iragartzera bidalia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenide maiteok, egin dezaiegun otoitz jainko gure jaunari, geure bataioaren oroipenez, geure burua zirtatzeko erabiliko dugun urrau bedeinka dezan. Urronek berrizta gaitzala hartu dugun espirituari beti leial izan gakizkion. Jainko algustidun beti erekoa, eta ura biziaren iturri eta zorburu eginik, gizon emakumeen arima garbitzeko indarra ere eman diozu. Guk, urronetan betiko biziaren doaia ardezagun, bedeinka ezazu, urrau, jauna, zeure den egun honetan indar gaitzan. Urronen bidez berri ezazu gugan zeure graziaren iturri bizia. Zaindu gaitzazu, gorputzarimetako gaiz guztietatik, zugana bihotz garbiz hurbil gaitezen. Eta zure salbamena iritsi dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jainko algustiduna, garbi gaitzalak eure bekatutik eta eukaristionen bidez, bere erreinuko mailan jartzeko gai egin gaitzala. Jesukristo gure jaunaren bitartez.
Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Aintza. Egin dezagun otoitz. Jainkoal guztidun beti erekoa. Kristo Jordan ibaiko uretan bataiatua izan zenean, goraki aitortu zenuen, Espiritu Santua haren gainera bidaliz, ura zela zeure seme maitea. Emaiezu uretik eta Espiritu Santuen gandik jaiotzen diren zeure seme alabatzekoei, zeure maitasunean irautean beti. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de Isaías. Esto dice el Señor: mirad a mi siervo a quien sostengo, mi elegido en quien me complazco. He puesto mi espíritu sobre él. Manifestará la justicia a las naciones. No gritará, no clamará, no voceará por las calles. La caña cascada no la quebrará, la mecha vacilante no la apagará. Manifestará la justicia con verdad. No vacilará ni se quebrará, hasta implantar la justicia en el país. En su ley esperan las islas.
Yo, el Señor, te he llamado en mi justicia, te cogí de la mano, te formé, e hice de ti alianza de un pueblo y luz de las naciones. Para que abras los ojos a los ciegos, saques a los cautivos de la cárcel, de la prisión a los que habitan en tinieblas. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Jauna da gure salbatzailea, gure indarra eta bakea. Eman jaunari bere izenaren ospea, auzpestu jaunaren aurrean, bera santutasunez agertzean. Jaunaren ahotsa indartsu, jaunaren ahotsa dirdaitzu. Jauna da gure salbatzailea, gure indarra eta bakea. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan honela mintzatu zen Pedro. Orain jabetzen naiz, benetan Jainkoak ez duela bereizkeriak egiten, baizik eta onartzen duela begirune diona eta beraren naia egiten duena edozein herritakoa dela ere. Hark bere hitza bidali zien Israeldarrei, guztien jauna den Jesukristoren bidez, bakearen berri ona iragarriz. Badakizue zer gertatu zen. Galileatik hasi eta Judea osoan, Joanek hots egin zuen bataioaren ondoren. Nazareteko Jesusena, alegia. Jainkoak Espiritu Santuaren indarraz gantzutu zuen, eta hark on egiten eta deabruak hartutako guztiak sendatzen igaro zuen bizitza. Jainkoa berekin bai zuen. Jaunak esana.
Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liborotik. En aquel tiempo vino Jesús desde Galilea al Jordán y se presentó a Juan para que lo bautizara. Pero Juan intentaba disuadirlo diciéndole: «Yo soy el que necesito que tú me bautices, ¿y tú acudes a mí?». Jesús le contestó: «Déjalo ahora, conviene que así cumplamos toda justicia». Entonces Juan se lo permitió. Apenas se bautizó Jesús, salió del agua. Se abrieron los cielos y vio que el Espíritu de Dios bajaba como una paloma y se posaba sobre él. Y vino una voz de los cielos que decía: «Este es mi Hijo amado, en quien me complazco». Jauna kesana, gaur Jesusen bataioa ospatzeko aukera dugu. Egun aproposa baitare geure bataioa oroitarazteko. Normalean ez dugu presente edukitzen egun haundi hori. Segurazki gutxi batzuk dakizue zein egunetan izan zan doai horren eguna, bataio horren eguna. Aita Santu Frantzisko kala esate zuen, importantea da jakitea norbera noiz jaiotzen dan, eta importantea da baitare jakitea norbera noiz bataiatu izan zan. Gaur evangelioan aitzen dugu, hau da nire semea, nire maitea. Eta honek gauz bat argi edukitzera eramaten gaitu. Jainkoak maite gintuelako bere semea eman zigun. Eta hau logika guztia dauka. Nik maite dudan gauz bakarra eman dezaket maite dudan pertsona bat balima daukat aurrean. Eman berdiotan pertsonari maite ez balima dut, ez diot maite dudan zerbait emango. Bakarrik ematen diot, maite dudan zerbait aurrean maite dudan beste pertsona bat balima daukat. Baina, pixkat hortan ez gera geldituko, beste pauso bat emango dugu. Zergatik maitasun hori konpromisu bat du, beti, maitasuna konpromisua du, beti. Eta maitasun hon batek, beti eramango gaitu konpromiso bat bizitzera. Bestela ez da benetako maitasuna. Benetako maitasuna ez da bakarrik sentimentu huts batzuk, ez da emozio bat, da bestea ongi bat bezala onartzea. Sentimentalismoa gainditzen duena da, askatasunez aukeratzen dana, leialtasunez eta iraungortasunez agertzen dena. Eta sozialki maitasunak konpromiso asko dakarski. Ikusi dezakegu hori ez, gaixo baten ondoan egotea, pertsona baten duintasuna zaintzea edo babestea, gure harremanetan fideltasuna mantentzea, barkatzea, norbere burua lan baterako eskaintzea. Baitare, konpromiso hau sakramentuetan ere ematen da. Ezkontzan, sendotzan, apaizgintzan, eukaristian, eta nola ez ba, jangoikoarekiko harreman batean, otoitzean.
Konpromisua maite dudan zerbait ematea da. Eta zer maite dugu? Maite dugu geure bizia. Beraz, gaur eskaintzen zaiguna edo eskatzen zaiguna maite dugun hori ematea. Konpromisu gisa. Goiz eskatzen diogu gure jangoikoari. Paus hori emateko ahalmena eduki dezagula. Eta jaunak berak eman dezaigula grazia hori eman alizateko geure burua, eman alizateko geure zenideei, geure ingurukoei eta geure jangoikoari nola ez ba. El amor no es un sentimiento que hoy lo tengo y mañana se me va. Yo no puedo querer hoy, ahora a mis hijos y luego a la tarde no. El amor no es algo que dependa de la actuación del otro. Mis hijos hoy se han portado mal, no los quiero. El amor supera toda emoción, todo sentimentalismo, toda superficialidad. El amor es tomar como bien a la persona que tengo delante. No solo hacerle el bien, sino tomarlo como bien. ¿Qué quiere decir tomarlo como bien? Tomarlo como don, tomarlo como regalo. Eso es el amor. Porque el amor, aparte de un compromiso que ahora mencionaré, requiere una entrega de una vida. Que eso se basa en un compromiso fijo, en un compromiso concreto. Jesús hoy nos dice que hoy, y sobre todo en lo que hoy terminamos, que es el tiempo de Navidad, nos quiere remarcar que el amor no es algo abstracto, etéreo y nada concreto. No, el amor es concreto. El amor conlleva unas acciones propias, conlleva una fidelidad, conlleva un compromiso de mantener aquel amor que ya se dio y conlleva sobre todo el respeto y el respeto y el saber que el otro, la otra persona, es don, es regalo, es un bien para mí. Por lo tanto, hoy le pedimos al Señor que nos ayude a ver nuestras relaciones desde esa perspectiva de don, para poder amar sin subjetividad, con objetividad, para poder entregarnos a nuestras familias, a nuestras personas que tenemos al lado y sobre todo a aquellos y aquellas personas que el Señor pone en nuestra vida, para que nosotros, con esa misión de hijos de Dios, podamos también ser portadores de aquel amor que Él tiene a toda la humanidad. Que nuestra luz de ser hijos de Dios, de poder vivir el ser hijos e hijas de Dios, nos haga y les haga a las personas recordar la dignidad y el amor que Dios los tiene. Eta zenide maiteok, aitor dezagun, geure sinismena, fede sinismena. Sinisten dut jainkoa eta alguztidun zerulurren egilea. Sinisten dutaren seme bakarra, Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandei jaio zena.
Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena, infernetara jetxi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo, eta Jainkoa ital guztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Zenideok, dei egin dezaiegun bataioa hartuz gizakia berritu eta geure bataioa santutu nahi izan zuen salbatzaileari. Kristok, Jainkoaren zerbitzariak, aitaren maiteak maitasunez begira diezaien bataioa eta sendotza hartzeko prestatzen direnei, eta euren aurrak prestatzen dituztenei, eska diezaiogun Jaunari. Por todas las comunidades cristianas, en especial por la nuestra, para que sepamos buscar juntos la voluntad de Dios y sacar fuerzas de esta Eucaristía. Eskadi ezaiogun Jaunari. Kristok, herri guztiak zuzentzeko Jainkoak aukeratuak, Jainkoa bihotz zintzoz bilatzen dutenak argi ditzan. Aitaren ahotsa entzunarazi diezaien eta bataioko uretara zuzen ditzan. Eska diezaiogun Jaunari. Por todos los que hemos recibido el bautismo, para que el Señor nos siga acompañando a lo largo de nuestra vida. Eskadi ezaiogun Jaunari. Jainko errukitsua, zeure ahotsa entzunarazten dezu bataioko uretan, eta sendotzako gantzutzean. Entzun gure otoitzak eta maiezu bataiatu guztiei bataioko hitzak leial betez, fedearen testigu ausart izatea. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu Jauna, zeure seme maitearen agerraldia ospatzen dugun, egun honetan ekarri ditugun doaiak, bihur daitezela munduko pekatuak kendu duen zeure seme errukiaren sakrifizio. Errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan. Jauna zoekin. Gora
bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Norai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti erekorri. Jordan ibaiko uretan seinale miragarriak eginez, garbikuntza berriaren misterioa adierazi diguzu eta zeure ahotsa entzunarazi. Gizadiak sinez dezan geure artean dugula zeure hitza, eta uso itxuran agertutako Espiritu Santuaren bidez, jakinarazi diguzu Kristo zeure zerbitzaria posolioz gantzutu duzula, eta behartsuei berri ona ematera bidali. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu zuri jainko guzti zaundi horri, etengabe kantatuz. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo, nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Izan orobat, izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zuregana eraman dituzun, Jontxu Egaina eta Rosario Antia zeure zerbitzariak.
Heriotzan zeure semearekin bat egin duten ez gero, bizturan ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun, Jose Ignacio, Guadalupe, Iker, Felisa, Maite, Manuel, Manolo, Jose Ramón Apaisa, Jose Manuel, Retolaza familian hildako zenide guztiek, Inaxio eta Iñaki, Rosamari eta Keperin, Joseba, Vicenta, Leandro eta Iñaki. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizakizki guarrengu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorezitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak aguru honotan zure errukiare esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo. Betiko zurinaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake usten dizuet neure pake ematen, begira zure elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zu elizari pakea, eman batasuna, arrak bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zorekin. Emaio zue pakea alkarri. Amen.
Hemen Jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, izni, senyor, zuen eretxean. Baina zazuz bat, eta zendatu naiz.
Egin dezagun otoitz. Jaun errukitsua, duai santu hauen hauez azerik, apalik dei egiten dizugu, egin gaitzazu zeure semearen hitzaren entzun lezintzo. Izenez eta izatez zeure seme alabak izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta bedenkazaitzatela jangoiko algusti dunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Amen. Zoazte jaunaren pakegan. Jaiotza urtero jartzen da, mantelak ere prest, erropak ere prest, eta garbi edukitzen ditugu, eta horren atzean pertsona baten lana dago. Pertsona horrek gaur urtebetetze eguna ospatzen du, Maribi, ja gero ezaten aizat, gero emango ditela. Gaur nola ez ba eskertu bere bizitza, bere dedikazioa, eta geure maitasuna. Gugatik, zugatik. Zorionak, zorionak beti, zorionak Maribi, zorionak beti. Urte askotako Maribi. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi eta igande eder bat izan dezazuela.